Nire lehenengo hitzak eskerrak emateko izango dira. Eskerrak Eusko Jaurlaritzari eta Arévalo jaunari gonbidapenagatik. Eskerrak ere presentadorari, gracias a la presentadora. Se ha olvidado Ahaztu zaio nire saririk handiena. Unibertsitateen lehen hezkuntza sailburua izan nintzela Eusko Jaurlaritzan. Horregatik bereziki atsegina da, hemen foru honetan hitz egitea, Eusko Jaurlaritzak antolatutako ekitaldi honetan. Hezkuntza niretzat beti izan da aurrera egiten duten pertsonak sortzea, eta ez norbaiti jarratzen dioten pertsonak sortzea. Eta hori da izan ere Eusko Jaurlaritzak ekin duen lana. Eusko Jaurlaritzako kide bezala nire lorpen nagusiena gaurko gobernuko eta aurreko gobernuetako lorpenak ikustea izan da. Haiek eraldatu baitutelako gure herrialdea eta autogobernuan sinesten dugunok soilik sinetsi dugu lan honetan. Zientzia, etorkizuna eta kultura da izenburua. Izan ere nire ustez zientzia hitzak, baita teknologia hitzak ere, baina ez dago teknologia disruptiborik oinarrizko zientziarik gabe, eta hori aurretik joan behar da. Esan bezala, zientzia hitza entzuten dudanean, burura etortzen zaren lehenengo gauza etorkizuna da. Kultura humanista bat izan behar dugu, horregatik ikusi, Arévalok pasatu zidan programa ikusi nuen lanbide heziketarekin zer ikusia zuela, eta batzuk hori entzuterakoan ezagutza espezializatuarekin duten gauzaetan soilik pentsatzen dute, baina hori ez da egia. Beraz, hau argitzeko hau da nire kongresua, eta lehendakariak eta sailburuek 15 minutu gehiago eman dizkidatenez, erabiliko ditut. Humanismoa eta balioak lanbide heziketari lotzea, nire ustez oso positiboa da eta oso beharrezkoa. Hori da lanbide heziketaren arrakasta Euskal Herrian. Lanbide heziketa pertsonen duintasunarekin lotzea, eta horrela pertenentzia sentimentu bat lortzea, kalitatezkoa. Horregatik zorionak ematen dizkizuet. Akats handia izango litzateke gure gazteei aukera hori kentzea. Izan ere lanbide heziketak inspirazioa eta energia ematen digu. Ahal dugun heinean, bai literaturan, musikan, arte ederretan eta bar. Nola kenduko diegu hori gure gazteei? Eurekin joango delako euren bizitza osoan zehar, hori akats larria izango litzateke. Eta eskolak lan bat dauka zentzu honetan, ikasleen pertsonalitate harmonikoa sortu behar duelako. Ez da soilik espezialista sortzea lana. Eta zentzu honetan pentsamentu kritikoa garatu behar da. Hori da epaiketa independenteek lagundu behar dutena, kapazitazio teknikoa eta konkretua. Hementxe daukat, barkatu. Honek oso ondo esaten du, esaldi honek. Zer mundu etorriko zaigu? Arévalok eta lehendakariak eta sailburuak oso ondo adierazi dute nolako izango den gure mundua. Azelerazio exponentziala egongo da gure munduan. Aldaketa exponentzialak egongo dira. Eta arlo guztietan izango dute eragina, kulturan, ekonomian, eta bar. Eta irizpen globala eta berehalakoa dute. Hitzetan ez geratzeko, aldaketaren abiadura, ezta? Zenbat urte iraun zuen telefonoak 40 milioi pertsonetara iristen? 50 urte. Telefono mugikorrak aldiz 12 urte. Facebookek 3 urte. Chat GPTek hilabete. Beraz hori da aldaketa esponentziala. Hori badakite herrialdeen buruzagiek, gaur badakigu kompetentzia
demokrazia liberaletan dagoela, badaude gauza onak, gauza txarrak, badaude beste sistema autokrata batzuk, ekonomia gehiago kontrolatzen dutenak, baina askatasun gutxiago dutenak. Gaur egun bataila handi bat dago ekonomia, kulturaren arloan, batez ere gaur egun bi potentzien artean, Txinaren eta Estatu Batuaren artean. Txinako presidenteak oso argi ditu bere ideiak. Zientzia eta teknologia begiratzen ditugu gure lehen indar produktibotzat, talentua gure lehen baliabidetzat eta berrikuntza gure hazkundearen lehen bultzatzailetzat. Ez dago gaizki, ez dago gaizki. Eta Txinako demografia kontuan hartuta eta Xi Jinping presidenteak esaten duena normalean egiten dela kontuan hartuta, pentsatu genezake bataila edo gerra hau irabaziko duela eta litekeena da. Guk esan behar dugu zientziaren arloan askatasuna ere garrantzitsua dela. Askatasuna da guk irabaz dezakegun gauza bakarra. 20. eta 21. mendeak zientziaren eta teknologiaren arrakastaren mendeak dira. Beste gauza handien gainetik, baita emakumearen arloan, genozidio handiak egon dira, komunismoaren eta nazismoaren aldetik, ingenieria sozialak egon dira, sufrimentu asko eragin du honek, hondamendi handiak ikusten ditugu egunera, aurrean ditugu, hala ere, mende honetan asko egin dugu aurrera. Zientziak eta teknologiak garaipena esan nahi dutelako. Ezagutza aplikatu delako. Eta horrela, mendekotasun gutxiago daukagu gure testuinguru naturalarekin, eta mina murrizteko gai esan gara. Hau oso garrantzitsua da seinalatzea. Izan ere, batzuetan errua botatzen zaio zientziari ez jakintasunatik abiatuta. Zientziak funtzio humanizatzailea izan du gure gizartean. Oso erabilgarria izan da, zientziaren aspektu pragmatikoa ari gara hemen duela, 100 arte gutxiago, Fluxek hitzaldi bat egin zuen zera esanez, ia desagertzeko zorian gaude. Ez dago jendea elikatzeko aukerarik daukagun teknologiarekin. Agian zientziak hori konpondu ahal izango du. Aspektu bat nitrogenoa finkatzea da, amoniakoa finkatzea nitrogenoaren aldetik zaila da, nitrogenoak konponente kimiko oso gogorrak dituelako. Eta hortik zientzia teknologia kreatibotatea hori egin zuen Haberrek. Haberren zikloa aipatu dezakegu nitrogenoa finkatzea hidrogenoaren bitartez. Eta horrela, 4.500.000 milioi pertsonak bizi izan ahal izan dira. Gaur egun, 5 txinatarretatik 3 fertilizanteek bultzatutako nekazaritza munduan bizi dira, eta hori izango da humanitatea salatuko duen elementu garrantzitsu bat. Garai batean, 1.000 milioi pertsona baino gehiago bizitzea ahalbidetu zuten, eta horregatik lortu zuen bakearen Nobel saria. Egia da batzuetan, bati iruditzen zaiola, zientzia eta teknologiaren arrakasta hau ez dela etorri arrakasta etiko batekin. Ekibalentea diot, egia da etikoa neurtzea asko zailagoa dela, baina uste dut asko aurreratu dugula, baina oraindik ere asko dugula hobetzeko. 1980 urtean, 1.900 milioi pertsona baino gehiago pobrezian zeuden, txiroak ziren. Gaur egun, 800 milioi pertsona daude muturreko pobrezia horretan, eta 8.000 milioi biztanle gara. Hobetu dugu, baina ditugun baliabideekin ez da onartzekoa hau gertatzea, etikoki desastre handia da eta hobetu beharra dugu. Zer da zientzia? Norbaitek zientziari buruz hitz egiterakoan, nik ez dut uste akademiko tradizionala naizenik, izan ere akademikoek beti definitzen dute zer den, baina uste dut zientzia erabat kreatiboa dela, eta ezin dela definizio batean zehaztu. Zientzia nola hasten da? Greziarrekin hasi zen. Greziarrek
mitoa alde batera utzi eta kuriositateak edo jakimina bultzatuta arrazoimen erabili zuten ezagutza sortu nahian. Eta fedean oinarritzen da, bitxia da, agian optimismo ere esan dezakegu. Sinesten zuten mundu materiala konostiblea zela. Eta ez zegoela inolako proba zientifikorik, horrela izan behar duenik. Izango balitz, gure burmuina ez litzatek gai izango hori ulertzeko. Baina greziarrek fede hori zuten, lan eginda berriro saiatuz hori ulertzea lortuko zutela. Naturaren baliotasun. Nik horri enkantamendu jonikoa deitzen diot, Tales de Miletoko ari referentzia eginez, eta hori da humanismoaren erroa. Hori zor diegu greziarrei. Gaur egun, ez dakit alemaniarrek dugun, publikoaren artean, gaur egungo galdera gako horiek, greziarrek egiten zituzten galdera humanista horiek, laborategi zientifikoetan erantzuten dira. Horregatik da garrantzitsua, zientziaren arrakasta edo ospe instrumental honetan, zientziaren alderdi humanista aipatzea. Imaginazioa erabiltzeko gaitasuna. Hemen uste dut horri aldeak nahastu ditu dala, baina buruzak idanez ez zer gertatzen. Baina orden apurroa mantentzeko. Berriro diot, garrantzitsua da zientziaren alderdi kognitiboa azpimarratzea. Zientzia aplikazio praktikoak baina askoz gehiago da. Abentura intelektuala da, abentura gizatiarra. Azken urteotan, bizi dugun munduaren kontzepzioa eta gure buruaren kontzepzioa aldatu ditu. Nire ustez, zientzia modernoaren egitura hori, artelan bada, eta baita kultura artelan garrantzitsuena ere. Ulertu dugu, denbora eta espazioa duela 3.000 milioi urte sortu zela barkatu, eta galaxia handi baten zati batean, edo iskina txiki batean bizi garela. Milaka milioi izar daude galaxia bakoitzean, eta handitasun edo imensitate hori ulertzeko beharrezkoa da burmuina edo neurona batek hainbeste neurona ere lotzea. Izan ere, uler dezakegu gu ez garela ezer, ikasi dugu izarra hautsa garela. Nire alabari azaltzen nion, eta begiratzen didate, prehistoriari buruz hariko banintzu bezala, eta esaten ziguten hautsa zara eta hauts bihurtuko zara. Zientifikoriki ere hori egia da, izarren hautsa gara, eta prozesu zikliko batean gaude. Eta izar berrien hauts bilakatuko gara. Ikasi dugu kontinenteak mugitu egiten direla. Eta materiaren legeak oso simetrikoak direla. Baina gauzen mundua ere badugu, elementu horiek konbinatu egiten ditugu, edo atomoak konbinatu egiten dira, eta hori infinitoa da. Beraz, aukerak ere infinituak dira. Horregatik, zientzia izugarria da eta giza ezagutzak ere aurrera egiten jarraituko du. Baina, garrantzitsuena zera da, ikasi dugu besteen artean, eta ez da gutxi, guztia atalen gehiketa baino gehiago dela. Hori oso egi sakona da eta sekulako ondorioak ditu teknologikoki. Garrantzitsuena ez da askotan aipatzen. Arrakasta instrumental hori, zientziaren arrakasta instrumental hori, humanismoaren arrakastaren ondorio da. Hau da, kuriositatea, jakin mina, jakin nahi izatea, horrek ahalbidetu du zientziak esponentzialki arrakasta izatea. Imaginatzen dut, askotan aipatuko dugula datu hauek azken finean lanbide heziketa, kompetentzia teknikoa, baina kreatibitatea ere badira. Ondo uztartuz gero, emaitza onak lortzen dira, baina zaila da. Izan ere, arriskua dago ezagutza eta ulermena txikitzeko, baina hori areagotu behar dugu.
guztiok jakin beharreko puntua dago, empirismoa. Zientzia empirismoan oinarritzen da. Hau da, esperimentuan. Horregatik, Royal Societyren logoa Julius Inverba da. Horaziok esandako hitzak dira, uste dut, ez autoritatearen argumentuari. Aristotelesek, oso jakintxua izan da ere, abai, lehenik eta behin, zientzia eta kulturaren lotura azpimarratu nahiko nuke, hemen dugu Joe Biden estatu batuetako presidentea, eta James Webb teleskopioak informazioa eman ziguen. 13.000 milioi urtetara gertatzen den egoera bati buruz, hori oso zaila da ulertzeko. Unibertsoaren historia urtebetean jarriko bagenu, zientzia eta kultura guztia azken 5 segundutan gertatuko litzateke. Abenduaren 31ko azken 5 segunduetan. Ikus zuen zein handia den, zein magnitudea den hau. Joe Biden presidenteak komunikatzen du zientzia balio kulturala dela eta baita estatu batuarren identitatea ere. Baina empirismoari buruz berriro hitz egingo dut. Aristotelesek dio gorputz pixutsuenak azkarrago erortzen direla gorputz arinagoak baino. Sinetsi dezakegu, edo ez, zer uste duzu baietz, ezetz, zientzia egin duzuenok, espero dut ezetz jakitea. Baina baliteke norbaitek baietz pentsatzea, ez dakit terraplanistarik egonda, nola jakingo dute sagar bat, luma bat baino azkarrago erortzen dela. Ikus dezagun. Berriro emango dio, Josu. Obviamente, la manzana cae más rápidamente. O sea, Aristóteles... Ikus dezakezunez, sagarra azkarrago erortzen da. Aristotelesek arrazoi zuen, bai, airean erori da. Baina nola eroriko litzateke airerik gabe. Orain, hori neurtu ahal izan dugu, lehen etzen posible. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, cameras on, 2, 1, release. Con el pulso que tengo me la tiraría. No, quítala. Qué bonito, ¿no? Ze polita, ezta? Podemos decir que si Aristóteles habla de astronomía, con toda probabilidad esté equivocado. Beraz, ikus dezakegu Aristoteles ziurrenik oker zebilela. Baina ezin dugu esan etikari buruz oker zebilenik, izan ere, beren ideiak oraindik ere eztabaidatzen dira munduko unibertsitate askotan. Zer dakarkigu zientziak? Kuriositatea jakin mina piztutzen digu, burua irekitzen digu, eta zientziarentzako oinarrizkoa, eta hezkuntza sistemarako ere oinarrizkoa, zalantza sortzen digu. Zalantza egiteko askatasuna dugu, eta zientziarekin bat dator. Eta iruditzen zait, hezkuntza sisteman ere egon beharko litzatekela. Nik aukeratu beharko banitu 3 hitz adierazteko aldaketa izugarri hauek, aldaketa teknologiko izugarri hauek, esan bezala disruptiboak dira. Zientziari lotu beharko banizkio, atomoa, genea eta bit erabakiko nituzke. Atomo esatean zera esan nahi dut. Mende honetan, hau da 20. mendean, diluzitu eta materiaren estruktura egitura ulertu dugula. Ulertu dugu zergatik dauden atomoak, fisika kuantikoari esker ulertu dugu atomoak egonkorrak direla, materia ere egonkorra delako, eta fisika kuantikoak hainbat printzipio ditu, esklusioa adibidez, esklusioaren printzipioa, eta horri esker ulertu dugu nola egin iraultza elektronikoa, ordenagailua, konputadorak adibidez. Klasiko kuantiko hitzak nahiko zailak dira, baina konputadore klasikoak kuantikoak ere badira. Fisika kuantikoko legeak betetzen dituztelako, baina orain gaur egun
printzipio oinarrizkoak, filosofikoak, epistemologikoak erabilditzakegu fisika kuantikoaren printzipio horiek, bigarren iraultza kuantiko bat sortzeko. Superposizioaren printzipioa eta entalkeman prozesua erabiliz, konputadorak sortu ditzakegu, hau prototipoa da gaur egun, eta izugarrizko abailan ari dira lan egiten, honek adimen artifizialari eragingo dio, eta baita biomedikuntzeari ere. Beraz, teknologia hau hurrengo 2 puntuetan aplika daiteke, genetan eta bitetan. Hau da taula periodikoa, kulturaren puntu lirulagarrietako bat da. Eta Coulombren legeari esker, eta fisika kuantikoari esker lortu dugu. Euskaldunok sistema honetan gure ekarpena egin dugu, wolframioa gehitu bagenuen, Urkullu lehendakariak Bergara inauguratu zuen eta Europako zientzia hiri izendatu zuen. Guk San Ignacio de Loyola, Francisco Javier izan ditugu, da figura religiosoak, baina ez hainbeste zientifikoak, baina oraingo politikekin espero dut hemendik 100 urtetara ordezkatzen hauenak zerbait desberdina esan alizatea. Don Manuel de Irujok zioen, Euskaldunok harro egon behar genuela, wolframioa aurkitzea bakarrik ere. Eta hori azken finean unibertsoaren ladrilloak dira, bai hemen, gure munduan, bai Andromedan. Eta bigarren iraultza kuantikoan parte hartzen ari gara. Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza saila, proiektu bat bultzatzen ari da, Alfonso Morales ikus dezakete hemen, eta Bildarratz jauna ere bai, Amaia ere ikus dezaket, eta beraz, harro egoteko modukoa da. Eta IBM-ek hautatu gaitu munduko 7 zentroen artean, beren produktua partekatzeko. Egia da proiektuek arriskuak duela, baina merezi duen edo zerk ditu arriskuak. Ez egotea arriskutsuagoa litzateke, egotea baino. Beraz, hau litzateke atomoari dagokiona, genari dagokionez, aipatu dut konputazio kuantikoa, mekanika kuantikoa, mundu mailako ekonomiaren 30% mekanika kuantikoan oinarritzen da. Beraz, nola lortzen da gena? Hemen argazkia oinarri dut, emakume batek atera zuen, eta emakume izategatik gaizki tratatu zuten. Hau da, ADN-aren I6P-en argazkia. Elizearen 2 elizeko argazki bat lortu zuten, fisikako laborategi txiki batean, batzuetan diote berx txikiak direla, baina nahikoa da, talentu izan ez gero nahikoa dira. Eta horrek iraultza handia sortu zuen. DNA-aren egitura bikoitz horretan, ez dakit laserra ikus dezakezuen, baina bizitzaren alfabetoa osatzen duten 4 letra, timina, guanina, adenina eta zitosina, molekularen egituran sortzen dira, gehitzen dira, eta horrela ikus daiteke generazio edo belaunaldi batek nola ematen dizkion beste ezaugarri batzuk hurrengo belaunaldiari. Honek biologia aldatu du. Orain dugun teknologia erabat eraldatzailea da, asko ditugu. Jennifer Dounak lortu zuen sari bat. Hau da Asturias Princesa saria jaso zuenean esandakoa. Zientzia eta teknologia sari honet, zientzialari gazteak euren ikerketak eta gobernuak ere inspiratuko dituela espero dut, beti ere kuriositate jakin mina sustatuz. Eta azken puntua bita da, bit. Hau da informazioa. Nire interbentzioaren truke, Arebalok esan ditago ondo azaldu behar nuela, baina nire gaitasun teknologikoek hau albidatu didate, 2013koa jaso dut. Imaginatzen dut, orain gaur egungo errazkiak izugarriak izango direla. Adimen artifizialarekin egindako iraultza honek arazoa sortzen du energiarekin. Izan ere, gaur egun energiaren 7% datu baseetan kontsumitzen da, hodeietan. 2030erako hori 130 izango da.
Hau da, izugarrizko energia beharko du iraultza teknologiko honek, eta hori kontuan hartu behar dugu. Iraultza honek gauza asko ekar ditzake. Lehengo hizlariek aipatu dute. Beste modu batera edo modu sintetikoan ikusteko, Kasparov. Kasparov Deep Bluek garaitu zuen, xakean. Deep Blue konputadorak gaur egun, uste dut 200 milioi posizio iker ditzakela segunduko. Baina alere Kasparovek Kasparov indarkeriaz garaitu zuen. Ondoren etorri zen AlphaGo, adimen artifizialeko makina bat, eta bere buruari 4 ordutan irakasten dio. Xake tradizionalare kombinatzen du, baina egia da bertsio modernoak alde batera utzi eta beren buruaz ikasten dutela. Eta noski, ez du partida bakar bat ere galdu Stockfishekin edo Deep Bluerekin. Stockfishek erraz gainditu zuen Deep Blue. 72 aldiz enpatatu zuten eta 28 aldiz irabazi zuen. Baina garrantzitsuna da beste modu batera jokatzen duela. Kasparovek dio Deep Bluek xakearen natura edo izatea aldatu zuela, eta hemen dugu galdera funtsezko bat adimen artifizialari dagokionez. Blue Force izanez gero, gauza gertatzen da, baina adimen artifizialak aukera emango baligu ikasteko beste modu batzuk ikasteko, hau da ezagutza lortzeko, gure inteligentzia tradizional horrek ahalbidetzen ez digun ezagutza hori analizatu beharra dago. Eta orain beste sistema bat dugu, okerrezpanago, korona uste duela izena. Eta bertan biltzen da munduko ezagutza zientifiko guztia. Aurten garatzen ari gara, Corona Go uste duela izena. Eta erabiltzen duen konputadore horrek hexaflop erdia du. Jakin dezazuen hexaflop erdia zer den. Hasierako sistema batek 500 zituen. Eta hexaflop bat, milioi bat bilioi espainiar esan nahi du. Beraz, makina hau entrenatzen ari dira, eta hexaflop erdia du. Eta horrek jasotzen du munduko ezagutza zientifiko guztia. Eta ikerlarien esku egongo da, segituan bat-batean lortu alizateko. Horrek arazo handiak sor ditzake, adibidez etikoki. Orain gogoratu dut Aurora du izena, ez Corona. Dena den, 3 puntu honekin, atomoa, genea eta bita, konputazio kuantikoa, ingenieria atomikoa, genetikoa ere, eta pertsonan oinarritutako medikuntza, eta bita edo inteligentzia artifiziala, robotika. Honekin adierazi nahi nuen, zein izan daitezken teknologia disruptiboak. Baina dugun audientzia honen aurrean, zerbait azten dugu batzutan, eta hori aipatu nahiko nuke. Dena ez da teknologia disruptiboa. Izan ere, gaur egun, gizakiaren arazoa ere materialen ekoizpenean ere badago. Hauek dira munduan sortzen diren 4 material ohikoenak. 4.500 milioi zementu tona, 1.800 milioi altzairu, 370 milioi plastiko tona, eta 150 milioi amoniako. Oksidatzean, orduan sortzen dira fertilizatzaileak, eta hori funtsezkoa da bizitzarako. Eta produktu guzti hauek CO2 sortzen dute, hondakin ugari sortzen dute, eta teknologia disruptiboek ez dute hori konponduko. Beraz, oso zaila da helburu batzuk betetzea, agian ilusio batzuk prestatzen ditugu, pentsatzen ditugu, deskarbonizazioa eta CO2, baina hori betetzea oso zaila da. Izan ere, Txina batzen ari da.
Eta orain erakutsiko dizuet, zein den pertsona eta urte bakoitzeko energia kontsumoa munduan. Ondo elikatuta ikusten zaituztet, 2000 kilokaloria jango dituzue gutxienez egunean, ezta? Beraz, datu horiekin 3 gigajulio lortuko genituzke pertsona bakoitzeko urtean. Gizateriaren historian zehar jende asko gozez hilda eta 200 kaloria bakarrik hartzen zituzten. Eta beraz, hor iraultza handia izan dugu. 1950 eta 2020 urtean, Estatu Batuarrek beren kontsumoa bikoiztu egin dute. Beraz, superbibentziarako minimo hori erabat gainditu dute, 2 aldiz. Japonia, 5 aldiz. Baina Txinan, per capitan, 120 aldiz biderkatu da. Gigajulioen kontsumoa. Beraz, hemen aipatu beharrekoa, garrantzitsua da, baina ez da garrantzitsua Txinak ez badu parte hartzen. Beraz, denbora ongi noa, primeran. 3 ezaugarri azaldu nahi nituzke. Zientziaren 3 ezaugarri hezkuntzan sartu aurretik barkatu. Epe luzera, kreatibitatea, eta administrazioarekin harreman atsegina oso garrantzitsua da, eta batzuetan ez dugu ulertzen. Zorionez, gure lurraldean oso ondo ulertzen da puntu hori. Normalean, unibertsitateko katedratikoek, adibidez, Alfontso Amarrarrena medaila aipatu dugu, eta gustatzen zaigu gure burua apur bat zigortzea, eta are gehiago bestea zigortzea. Baina ni nahiko optimista naiz, eta uste dut Euskal Herrian gauzak oso ondo ulertu direla, eta nire urteekin ez dut ezer galtzeko, ez da irabazteko ere. Beraz, lehen puntua epe luzea da. Zientzia artelan kolektiboa da. Izan ere, Leonardo da Vinci gabe ez genuke Giokonda izango. Ez genuke Txillida leku izango, bide batez, gomiatzen zaituztet bertara joatea, Txillidaren eskulturezuetetako parkea, edo baita izaren orrazia ere, Ondarretako hondartzaren amaieran dugu. Beraz, Leonardo da Vinci gabe ez dago Giokondarik, eta Txillidarik gabe ez dago aizaren orrazirik. Baina ADN-aren egitura bikoitza izango genuke. Newtonik gabe, beste norbaitek aurkituko lukeelako, berriro lan kolektiboa delako. Artea pertsonala da, baina zientzian beti errespetatu behar ditugu gure aurrekariak. Eta Andre Giden esaldi honetan, itsasoko olatu guztiek aurretik joan eta erretiratzen dienei zor diete profilaren edertasuna. Gauza bera gertatzen da gaur egungo Eusko Jaurlaritzarekin. Hasierako horiek gainditu dituelako, hasieran batzuk egon zirela gogoratu behar dut hori bai. Beraz, epe luzea aipatu dut, ADN-aren bi helizeko egitura argazki horri esker lortu genuen, baina Thomas Young Inglaterrako medikuari esker lortu zen, ondoren Maxwellen ekuazioak ere etorri ziren, eta dogma funtsezkoa zera da. Proteinetako informazioa ez dela zuzenean transmititzen DNA-tik, baizik eta RNA-tik. Hori baita mezularia, RNA mezularia. ADN-aren antzekoa da, baina bi zati izan ordez bakarra du, urafiloa du. Eta txertoetan RNA jartzean, sistema immunitarioak txertoa erabat suntsitzen zuen. Baina Kariko Hungariarra etorri zen, gero bi Turkiar ere, ideia hau erabili zuten. Karikok enlaze edo lotura bat aldatu zuen, nitrogeno lotura bat, eta karbonoa jarri zuen, eta horrela molekula estabilizatu egin zuen, eta besteak beste txertoa sortu zuen, eta Nobel saria lortu zuen. Egin zuen gauza bakarra nitrogeno eta karbonoa aldatzea izan zen. Baina nitrogeno egokia, gune egokian, noski. Beraz, oso zaila da aintzatestea zenbat urte eta zenbat esfortzu eta zenbat hezkuntza eta zenbat jende egon den mundu mailan elkarlanean
alderdi publiko eta pribatukoa ere izan ditugu, baina zaila da zenbatestea zerk lortu duen txertoa. Zientzia ez da improvisatzen. Eta arazo larri batean, adibidez pandemiaren egoeran, ez da nahikoa txertoak edo milioika dolar txertoetan sartzea. Hori zientzia basikoa ezagutzen denean bakarrik lortzen da. Eta hori lortu zen Manhattan proiektuan, konotazio etikorik gabe noski, baina ez da lortu adibidez minbiziarekin. Orain, oinarrizko zientzia asko garatu da, alderdi askotan, eta txertoa lortu dugu denbora gutxian. Beraz, epe luzea funtsezkoa da, eta horrela ulertu behar dute politikoek ere. Atzerriko jendearentzat bereziki azalduko dizuet, hau Euskal Herrian egin dela. Urte honetan hasi zen Eusko Jaurlaritza, ez dakit laser zoragarri honek ez ote duen funtzionatzen. Tira, dena dela, gainontzeko funtzionatzen du, eta nik beti dioz txentxetan, zientzia da aita batek alabari azaltzen diola, eta teknologia alabak aitari azaltzen diona. Hau da, barne produktu gordinaren proportzioa zientzia eta teknologian Eusko Autonomia Erkidegoan. Hau 1981 izan zen. Bikoiztu egiten zuen, hemen berdez ikusten dugu jasangarritasun, hemen apur bat behera egin du, baina berreskuratu dugu, eta 2,3koa da. Hau sekulako lorpena da, eta honek adierazten du gure politika epe luzerakoa dela, ikuspegi hori duela, eta zoriontzekoa da. Hori da beraz, epe luzea. Bigarren puntu bat dago, kreatibitatea. Zientzia batez ere kreatibitatea da. Pizka bat nekatuta ikusten zaituztet, eta hori dela eta historiotxo bat kontatuko dizuet. Cambridgeko ikerketa berri batzuek adierazten dute, zuek bezalako audientzia inteligente batzuek ez dutela arreta segitzen. Egia da, Harvardek eta Cambridgek erakutsi zutela, edo nolako fantasiak daudela, baita zuek pentsatzen ari zaretenak ere. Beraz, pizka bat tonua jaitsiko dut, tonu serioa aldatuko dut, eta historiotxo bat kontatuko dizuet. Duela urte batzuk, askotan kontatu dut, Londresen nengoen, eta konpainia bateko presidenteak sarrera bat zeukan sinfonia bat entzuteko, Schuberten bukatu gabeko sinfonia. Eta ezin zuen ez joan, pertsonaleko zuzendariari eman zion jarrera. Fabrikan aurkitu zuen, eta esan zion, zer moduz kontzertua? Eta zuzendari horrek erantzun zion. Bihar jasoko duzu informea. Eta horrek zurreta lur utzi zuen presidentea. Informe bat egin zen, bukatuko gabeko sinfoniari buruz. Hemen ikustezakegu. Arazo teknikoak direla eta ez da euskarazko interpretaziorik eskainiko musikak diharduen bitartean. Barkatu eragozpenak. Mucho esfuerzo se usó en tocar las semicorteas. Esto parece un excesivo refinamiento y se recomienda que las notas se reduzcan a la corchea más cercana. Si esto fuese así, sería posible emplear personal de baja formación. No hay ningún propósito útil en repetir con las trompas pasajes que ya han sido usadas por las cuerdas. Si estos pasajes redundantes fueron eliminados, el concierto debería ser reducido un poco más alto, a 2 horas, de 2 horas a 20 minutos. Y finalmente, señor presidente, señalarle que si Schubert hubiese tenido la suerte de tener un director de personal como usted tiene, ciertamente que se ha tenido tiempo de terminar los estudios. Mensajes que en investigación
En ciencia, como en música, la burocracia destruye la creatividad. Y si realmente es valorada, debe ser liderada de burocracias excesivas. En definitiva, ¿qué más? Beraz, garrantzitsuena da zientziaren helburuak zehaztea, baina horrez gain kreatibitatea bilatu behar da. Horrela, loratu ahal izango du kreatibitateak. Convert, kimikako Nobel-sariak esan zuen oso garrantzitsua zela. Medikuntzako aurkikuntzarik handiena kuriositateak direla. Fisikaren eta kimikaren arloan. Pentsatu behar dugu antimateria bilatuz, positroiarekin, atomografian erabiliko genukeela, hori litzaioke inori bururatuko, eta gaur egun gure laborategi guztietan dago. Eta hirugarren puntua, administrazioarekin harreman zintzoa izatea. Horrela, ikerlariek ez dute denbora guztian paperekin eta burokraziarekin egongo. Hau da, ikerketako sailburuak eta presidenteak ikertzaileentzat lan egiten dute, ez alderantziz. Hori izango litzateke ideia honen sintesia. Eta arrotasunez eta eskerrez esan nahi dut, horrela dela Euskal Herria, horrelakoa dela. Eta nik uste dut Morais, Bildarratz, Eskizabel, pertsona hauek orokorrean gure eskerrak merezi dituzte, baita nirea ere gure bizitza errasteagatik. Euskorlia Jaurlaritzari eskerrak eman dizkiot hitz gutxitan. Autogobernua erabakigarria izan baita herrialde honetan. Naiz eta kanpotik datozenei, nik esan dezaket. Lehendakariak ezin dezake esan, jango luketelako. 40 urte daramagu gure funtsesko legea bete gabe. Hau lenda aleman batean ezinezkoa izango litzateke. Ea hobetzen dugun. Izan ere, epe luzea, kreatibitatea eta administrazioarekin harreman zintzoa izatea dira ardatz nagusiak. Hori egin du oinarrizko zientziak Euskal Herrian, eta horrek eraman du Euskal Herria zientziaren arloan gora. Oso harro gaude txikia izateaz, baina ez gara arroputxak handiak bezala. Beraz, zientzia erabiltzen dugu, saltatu dut, nazioen aberastasuna daukagu. Eta nazioen aberastasunak nozioen aberastasunarekin izango du gero eta zerikusi gehiago. Nik zientziari buruz hitz egin nahi nuen gehiago, baina programa ikusi nuen oso erakargarria iruditu zitzaidan, eta nire hezkuntzari buruzko iritziak ematea erabaki nuen. Ez dira iritzi originalak. Izan ere oso iritzi klasikoak dira, oso antzinakoak. Baina nik uste dut hori dela hezkuntza, izan ere konbentzituta nago, zientzian bezala, hezkuntzan oinarrizkoena balioak, kreatibitatea eta humanismoa direla. Hori da errentagarriena. Eta ez soilik duinena, edo kulturalena, edo etikoena, baizik eta errentagarriena. Herrialde txiki bat gara, eta herrialde batek kalitatearekin baino ezin du biziraun. Herrialde txiki batek ez du bizirauteko beste modurik. Kalitate orokortu bat nire ustez soilik lortu daiteke herrialde horren lehentasuna hezkuntza baita. Noski, osasunarekin batera. Hezkuntzak helburu anitz ditu. Beraz, zerbait gaizki doa, hezkuntzaren ordua. Suizidioak, hezkuntzaren errua. Eta horrek gaizki ulertuak sor dezake. Hezkuntza sistemak espektazio asko sor ditzakelako eta ezin direlako lortu batzuetan. Demokraziak ezin ditu helburu lortezeinak izan. Demokrazia ezin da beti haserre dauden erreinua bihurtu. Hezkuntza ere ezin da beti haserre daudenen erreinua bihurtu. Otros tienen batzuk ikuspen gehiago daukate, beste batzuk gutxiago, eta batzuk esaten dute nik pertsonak nahi ditut pertsonak nahi ditut bihar lan egin dezaketenak. Baina hori ezin daiteke izan ere, formakuntza hasten garenean, 5 urte pasatzen direnean,
gauzak aldatu direlako, beraz, berehala lan egin dezaketen pertsonak, nik uste dut ez dela ikuspegi ona. Irakasleoki ez zaigu aldaketa asko gustatzen. Nik oraindik gogoratzen dut zelako harridura sortu zitzaidan gaztean nintzenean, matematikako irakasleak ikustea Estatu Batuetatik, manifestazioak egiten zituztelako kalkulagailuekin. Kalkulagailuen aurka, hobeto esan da. Ezagutzaren hazkunde esponentzialaren indarrak informazioa ematen digu oinarrizko gauzetan. Baina gaur, ekonomiek berrikuntza espiritua behar dute. Lan merkatua konpetentzia teknikoak behar ditu, baina horrez gain, gero eta soft skills gehiago behar ditu. Hau da, imaginatiboki pentsatzeko gaitasuna. Soluzio kreatiboak sortu behar dira arazo konplexuentzat, edozein motakoak, ez soilik mekanika kuantikakoak, bai tailer batean ere. Soluzio errazak bilatu behar dira errezetarik ez dagoenean, eta hori da kreatibitatea. Errezeta ez dagoenean arazoak konpontzea. Edo lehen ikusten ez genituen gauzak lotzea eta ezagutzea. Horretarako, aldaketak egon behar dira eta harreman berriekin aldatu behar dugu. Sistema guztietan da beharrezkoa, konpetentzia teknikoa eta kreatibitatea izateko ahalmena. Konpetentzia teknikoa begibistakoa da. Dialog ikerketak konpetentzia teknikoak eskatzen zituen gentleman bat zer zen definitzeko. Napoleonentzat hezkuntza zen lead intelektual bat entrenatzea instituzioetan eta hezkuntza tekniko bat sortzea. Eta esan zuen, gaur arrotasunez bizi naiz. Logaritmo neperianoak erakusten ari direlako Frantzian egunero goizeko 12etan. Kompetentzia teknikoa. Baina Tolstoik eta beste autore batzuek kreatibitateari buruz hitz egiten zuten. Nik bere obra bukatu nuen itxialdiari esker. Tolstoik ikasle normalen begiak ireki nahi zituen, aurrean zituen edertasunak ikusteko. Baina Napoleon eta Tolstoi ez dakit guztiz beharrezkoak diren. Nik uste dut orain, hezkuntza sistema handia izango dugula. Izan ere, hezkuntzaren ardatza ez da edalontzi bat betetzea. Plutarko Llanosek esaten zuen, hezkuntza ez dela edalontzi bat betetzea, baizik eta sugar bat piztea. Niri beti amorrua eman dit, eta orain unibertsitateari buruz hitz egiten ere naiz, eta ez dakit aplikatzen den, iradokitzen dizuetzuek pentsatzea, eta orain lanbide ziketaz arituko naiz, hezkuntzak ezagutu egiten duela posible. Ez da ateak loditzea, patea sortzeko. Ulertzea, hitzgakoa, zera da. Bakoitzak dakiena barneratzea, iragazki pertsonal batetik pasatzea, eta horrela, gizakiok instrumentoak izango gara, ikusezin diren etorkizuneko arazoei aurre egiteko. Kreatibotasunez, esan bezala. Formakuntzak beraz, egitura flexibleak sortu behar ditu, eta horrela, aldaketak egon izango dira etorkizuneko aldaketen aurrean. Primerakoak izan behar gara kompetentzia teknikoan, baina benetan oinarrizkoena hartu behar dugu kontuan. Eta horrela, aniztasuna eta adaptazioa egongo da, arazoei aurre egiteko etorkizunean. Eta nik orokorrean maisuei buruz hitz egin nahi dut, formakuntza ona duten pertsonak izan behar dira, bai sozialki eta bai ekonomikoki. Eta hortxe dago gakoa. Sozialki ondo ezagutuak izatea, eta ekonomikoki ondo ordainduak izatea. Eta bokazioaz alba da. Badakititz zaharra dela bokazioa, baina nik gustuko dut. Izan ere, maisuaren loria, ez da bere atzetik doazen ikasleak formatzea, baizik eta haiek egiten dituzten kritikek maisuari gainditzea. Kontua lehenetzen gobernu analogoak,
baizik eta gobernu berriak sortzea eta aurrekoak baino beak izatea. Eta irakasleak oso gutxi egin dezake. Nire ustez egin dezakena da, materiarekiko maitasuna piztu. Hori da irakasle honek egiten dutena. Ikasleari ezagutza, eskaintzea maitasunaren bitartez. Maitasuna eskaintzea ezagutzaren bitartez. Hori esan da, bukatzeko hausnarketa bat egin nahi dut, Arebaluk eta lehendakariak jada egin dutena. Zientzia eta ezagutza da gizadiaren lorpen nagusiena. Sare handi bat da, eta arlo asko daude, eta denak dira oso baliagarriak. Hori da gizadiaren lorpena. Horrek ez du esan nahi egiten diren galdera guztiei sorbalda eman aldiezaiok egunik. Erantzunak bilatu behar ditugu. Galderi erantzun behar diegu, eta azalpenak eman behar dizkiogu gure gizarteari. Etika ez da kontzeptu zientifiko bat. Horrek ez du esan nahi zientziak zer esaterik ez duenik zientziari buruz. Egia bilatu behar da. Zientifikoak egi bat dagoela uste du, eta berdina dena guztiontzat, eta horretan lan egiten du. Baina etika haratago doa. Etikan beste arlo batzuekin elkarlanean aritu gara, eta beste arlo batzuei entzun behar diegu, batzutan pasatu egiten garelako. Gaur egun oso modan dago Oppenheimer pelikula, eta hau da Oppenheimerren esaldi bat. Bomba atomikoaren ostean esan zuen, hidrogeno bombari buruzko iritzia aldatu zuen, oso harrituta geratu zelako soluzio teknikoarekin, polita zelako. Implosioan iradokitzen zuen adibidearekin. Eta esaldi hau desastre etiko bat da. Technically sweet esaten du ingelesez. Hau da ederra. Zerbait technically sweet denean, pertsonak aurrero egiten dugu, eta gero etorkizunan kezkatuko da, zer gertatuko den edo zer ez gertatuko arrakasta tekniko honekin. Eta gero desastreak sortzen dira zientzian. Arma nuklearrak dira arrisku nagusietariko bat zientziaren arloan. Beti erabiltzen dira, eta ez erabiltzeko modu bakarra zera da, arma nuklearrik ez egotea, baina orain, adibidez Ukrainaren arazoa daukagu, orain badaude mehatxuak zentzu honetan. Balioak izan behar ditugu, desastre etiko hauek ez gertatzeko. Izan ere, gizateriaren erronka nagusiak, osasuna, klima aldaketa, energia, intolerantziaren hazkundea eta fundamentalismoaren hazkundea, desberdintasuna, gizadiaren 100%, aberastasunaren 92% dauka. Eta hori konpontzeko zientzia gehiago behar dugu. Eta hezkuntza gehiago behar dugu, balioetan hezkuntza, eta ez gutxiagorekin. Hauek dira bete behar diren baldintzak. Eta dena ezagutzeko aurrera jarraitu behar dugu. Horregatik da hain beharrezkoa zientzialariok egiten duguna azaltzea, eta gizarteari azaltzea zer egiten den eta zertan datzan zientzia. Horregatik guk programa berezi bat daukagu, Impactu Mundiala izaten ari da, hezkuntza departamentuak bultzatuta, Donostia Physics Center, Basic for Knowledge programan, konkretuki, eta horrela, gizarteak oinarrizko printzipioak ezagutuko ditu zientzian. Zientzia zer da, homeopatia ez, horrelako gauzak, zientziak dituen inpaktuak. Badirudi hau edozeinek egin dezakela, baina ez, nik neu batzutan porrot egiten dut zientzialari bezala. Egun batean, nire alabari sistema periodikoaren edertasuna saltzen diot, esaten diot, 80 atomo garela, atomos eginda gaudela, eta unibertso osoan gu Euskal Herrian gaudela, eta nik esan nion, aizu, Maria, ze polita ez da? Galderarik duzu? Eta esan zidan, aizu aita, zuk uste duzu izozkiden da irekita egongo dela? Hori nire komunikazio zientifikoaren porrot handia da. Nahiko ondo noa denboraz, ez da? Bukatuko dut, hain motibatuta nagoenan oso arriskutsua da izlari bat hitz egiten ustea, bestela publiko aspertuko dudalako. Beraz, bukatuko dut. Jinpinera itzultzen, gure etorkizuna zientzia eta teknologia da indar produktibo gisa.
Eta talentua erakartzeko modu bakarra proiektuak izatea da. Eta proiektu horiek erakargarriak izan behar dira lan munduan. Baita kulturaren arloan ere, eta etikaren arloan ere. Ikerketa zentro handiak behar ditugu eta ona etortzea erakargarria egiten duten gizarteak ere. Eta utilitarismotik ihes egin behar dugu. Hori da tendentzia, inbertitzea erabilgarriak diren gauzetan, epe luzeko ikuspegiarekin. Gombrich, arte ederretan aditua den pertsona, utilitarismo hori kritikatzen zuen metafora bat erabiliz, nik asko gustuko dudana. Poltsaren sokak eskuan dituena, esaten du, ezta? Musikari ordaintzen dionak abesti aukeratzen du. Ezin da ahaztu, ezagutza praktikoei dedikatutako elkarte batean agian ez dagoela musikorik, eta abestia ezagutzen dutenak isiltasuna aurkitu dezaketela. Eta behin musikariak joan da, agian inoiz etzaile berriro entzungo. Beraz, zientzialariek gehiegizko utilitarismotik ihes egin behar dute. Gaur, iraganean luxua zela beharra da, orainean. Pragmatismo kontu batengatik, hezkuntza sisteman gehitu behar dugu hau. Hasieratik eta gradu guztietan. Kontzeptu nagusi bat, ikasteko maitasuna, ikasteko pasioa, passion for knowledge, inglesez. Oso beharrezkoa da balorazioa gehitzea eta zientziaren eta ezagutzaren ospeona gehitzea. Hori erabilarekin gora joango da, eta ekonomiaren materia prima berria izango da. Ezagutza ez da xaboia bezala, zenbat eta gero erabili gutxiago ateratzen da. Alderantziz da. Solidaritatea izan behar dugu etorkizunarekin. Pandemian, iraganaren solidaritateari buruz hitz egin zen, gure adin nagusiko pertsonekin lotuta, ezta? Baina guk ere solidaritatea izan behar dugu etorkizunarekin. Izan ere, gure ikasleek, gure lanbide heziketako ikasleek aurkituko dituzten arazoak guk bizi ditugunak, baino askoz ere larriagoak izango dira. Hala eta guztiz ere behar bat daukagu. Instrumentu materialak eman behar dizkiegu, baita espiritualak eta ezagutzakoak ere aurre egiteko. Eta ezin dugu euren ahalmena gutxietsi. Gure belaunaldiak beti gutxiesten du hurrengoaren belaunaldean. Nire aitak beti esaten zidan, zuk ez dakizu ezer. Eta nik nire alabei hori esateko gogoa dudanean pentsatzen dut. Ez, haiek ni baino prestatuago daude. Beraz, optimista naiz. Belaunaldi honen parterik txarrena da, Einsteinek zioen legez, nire naizela horren parte. Belaunaldi hau ona da, disfrutatzen ari naiz, baina Moriartek esaten zuen, ez? Lastima, ni horren parte ez izatea. Eta orain bukatuko dut, animatu nahi zaituztet etorkizuna optimismoz begiratzera. Montaigne oso optimista zen, eta oso zuzenki esaten zuen, minaren beldur dena, mina jasaten duela ja da. Zenbat aldiz sufritu dugu gertatuko ez diren gauzengatik. Teknologia modernoa zaila izango da tratatzeko, baina baditugu erramentak hori egiteko, ondo egingo dugu, itxaroten duenak, ja disfrutatzen du itxaroten duena. Eta esaldi honekin, eta lehendakariari eta bere sailburuekin eskerrak eman nahi dizkiet, Arévalo jaunari baita ere, eta animatu nahi zaituztet bide honetatik jarraitzeko, eta kongresu oso ona opa dizuet. Eskerrik asko.